Kaixo, gaur azalduko dizuet proposamen didaktiko batean, jarduera didaktiko batean, nola egin daiteken autoebaluazioa eta koebaluazioa Google inprimakien bidez. Nik sortuko dudan jarduera DBH baterako izango da, teknologiaren historia Euskal Herrian landuko dugu. Helburua izango da ikasleek garai bat aukeratzea eta hori azaltzea beste ikasleei ahoz. Da hortarako egin behar dute aurkezpen dokumentu. Lehenengo fasean azalduko ditut helburuak, Euskal Herrian teknologiaren historiaz ere hitz egingo dugu. Aipatuko dizkiet beraien azalpenean zer sartu behar duten derrigorrez, ze atal izan behar dituen, nola diseinatu aurkezpen dokumentu bat, eta ahozko azalpenak nola egiten. Hasierako informazioa emango diet. Gero beraiek egingo dute, sortuko dute, lehenengo ikerketa bat egin beharko dute, prestatu gaia eta aurkezpen dokumentua so. Eta ahozko azalpena ere prestatu beharko. Azkeneko fasean, aurkezpen egin behar dute, gelaren aurrean, eta gero auto eta koebaluazioa egingo du. Emaitzak ikusi ondoren, ondorioak aterako ditu. Erabiliko ditudan bideak ahozkoa klasean izango da alde batetik, baitere paperez emango dizkiet ebaluazio irizpideak, eta material guztia baita ere Classroomen bidez azaldu. Auto eta koebaluazioa egiteko Google inprimakiak erabiliko ditut eta rubrika bat eskainiko diet, zer ebaluatu behar duten ikuste. Eta azkenik, Google inprimakiak sortzen duten kalkulu horrian aztertuko ditugu emaitzak. Jarduerarekin gaude, orduan egin dute ikasleek bere lana egin dute, prestatu dute eta aurkezpena ere egin dute. Orain ebaluazioaren fasea tokatzen da. Jakiteko nola ebaluatu behar duten ikasleek, errubrika hau eskainiko diet paperean, zein eduki azaldu behar dituzten, hau teknologiako bigarren kompetentziari dagokio, aurkezpen dokumentua nola antolatu, hau bosgarrenari, komunikatzerakoan hizkuntza nolakoa izan den, eta ahoskera ere nolakoa izan den. Ahozko tasuna landuko dugu, eta hau teknologiako hirugarren kompetentziari dagokio. 3 maila sortu ditut, eta jarri diet, hasierako mailan, maila ertainean eta maila aurreratuan gutxi gorabera nola ebaluatu behar du. Eta ondoren egingo duguna da, datuak jasotzeko Google inprimaki bat. Drive nagoela berria eta inprimaki bat sortuko. Nik egingo dut 6 ikasle fiktiziorekin. Izena jarri diot, eta hemen jarriko dut lehenengo gauza nork ebaluatzen duen. Eta hemen nire ikasleen izena jarriko ditut. Honen kopia bat egingo dut, eta hemen ebaluatuaren izena. Ikusteko nola gelditzen den, begitxoari emango diot, eta hemen jarriko dute nork ebaluatzen duen, hemen nori ebaluatzen zaio. Berriro ediziora. Orain, ebaluatu behar ditudan ebaluazio irizpideak jarri behar ditu. Beste galdera bat gehitzeko, plus honi eman, eta lehenengo dira edukia. Beraie kontuan izan badutela errubrika ikusteko zer ebaluatu behar dute. Aukera anitza jarriko dut, eta orain aukerak. Eta horrela, beste ebaluazio irizpide guztiekin. Beste bat gehituko dut, datu kualitatiboak eta kuantitatiboak sartzeko. Gehitu, eta jarriko diot paragrafoa, beraiek idazteko. Listo, bukatu dut nire inprimakia. Izena jarriko diot, eta orain, erantzunak, lehenengo jarriko diot edonork erantzuteko moduan. Ez ikastetxekoak bakarrik. Listo. Eta orain, erantzunak nahi ditut jasotzea kalkulu horri batean. Sortu, eta hau, drivera joango da, ona etorriko dira emaitzak. Ikaslei bidaltzeko, bidali, eta estekarekin, hau kopiatu, eta nik jarriko diet Classroomen, baina postaz bidali daiteke ere. Kopiatu, ikasleek hau bete behar dute. Bakoitzak bete beharko du, bere burua ebaluatu beharko du, eta beste 2 ikasle. Jarduera, azalpena, binaka egingo dute, ikasle bakoitzari esango diot, zein talde ebaluatu behar duen. Baina ebaluazio banaka izango da, ez bikoteari. Orduan, bakoitzak bere buruari, eta beste 2 ikaslei. Hau egin daiteke beheko mailetan irakaslea berak bete, ikaslei
galderak eginez, baina DBH mailan bakoitzak berea bete behar. Orain ikusiko ditut emaitzak, ikaslei pasa diet eta ikasleak erantzun dute. Ikusten duzue, inprimakiaren ondoan sortu dela kalkulu horri. Eta hemen daude emaitzak, ikusten duzue, hau autoebaluaketa badela, ikasle bati jarri dizkio bere ebaluazioa egin. Eta hemen ikusi genezake zein atal dagoen gehiago landu behar den, ikasle bakoitzak ikusi dezake zertan hobetu behar duen, baina baita ere irakasle bezala, adibidez ikusten dugu atal hau gehiago landu beharko litzakela, ahoskerarena. Ikusten da, urduri jartzen direla ikasleak eta jende aurreko aurkezpenetan gehiago ekin behar diogula. Ze maila ertaina eta hasierako maila ikusten dira asko. Eta hemen daude iruzkin, nolabaite ebaluazio kualitatiboa izango litzake. Hau ikasle guztiekin gelan komentatu genezake eta horrela ondorio batzuk atera hurrengo jarduera batzuetarako. Inprimakian galderetan gaudela, joan gaitezke erantzunetara eta hemen ikusten ditugu erantzun orokorrak. Bueno, proposamen didaktiko batean auto eta koebaluazioa aurrera eramateko baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.